Gizartea etengabeari da aldatzen, eta hori dela eta garbi ikusi dugu hezkuntzak ere hala egin behar duela. Aldaketa horri erantzuna ematera dator, ebidentzia zientifikoetan oinarritutako ikasketa mota berria iraurgira. Ebizi proiektua. Baina nolakoa izango da aldaketa hori? Hezkuntza espazio berriak sortuko ditugu, non maila bereko ikasle guztiak elkarrekin egongo dian, eta hauek hainbat irakaslek gidatuko dituzten. Orduan ikasgaiak eta testu liburuak sortzizkiguten mugak eraitsiko ditugu, eta proiektutan oinarritutako lan kooperatiboa bakarkako lanakin, taldeko lanakin eta aurkezpenekin ebaluatuko dugu. Bestalde, tutoriek ordu asko pasako ditu bere taldiekin eta horrek beste bi muga usteko aukeri emango digu. Arazo pertsonalak sortzeienien horiek detektatzeko erraztasun handia izango dugu eta arazo akademikoek daudenien horiei erantzune lehenua eta hobeto eman ahal izango dugu. Eta baso eskolan lanitien helburu nagusia izangoa naturakin kontaktu zuzen eukitzi ez, bai gure ikasliek, familiek eta irakasliek. Alderdi hortatik ikusteolako gaur egun badagoela hutsune bat. Eta naturak eskaintzizkigun baliabideek erabiliko ditugu ikasleen garapen integrala sustatzeko. Betire, ikasle bakoitzen indargunik eta ahuleziak kontutan hartuko aniztasunei benetako erantzun bat emateko, ez? Elkarbizitza osasuntsu bat eraikitzeko danon artien. Eta gure ikasleek natura ez badebe ezautzen da ez badebe maitetzen, ez di hau ulertzea iritsiko. Eta ulertzen ez badebe, ez debe babestuko. Eta etorkizun baten gure ikasleek ez badebe zaintzen natura nork zainduko du. Azpeitiko etorkizuneko herritarrak ez den jarraitzeko hezkuntza proposamen iraultzailea dela sinisten dugu.